Xaloa Telebista, zure eskura. Biak bat, 2011an sortutako irabazi asmorik gabeko elkartea gara eta pertsonen bizitza kalitatea hobetzen saiatzen gara animalien bitartez. Biak bat elkartean hainbat jarduera burutzen ditugu. Animaliekin esku hartzeak, laguntza txakurren entrenatze eta ematea, formakuntzak eta animaliek gizartean dituzten onuren difusioa, besteak beste. Profesional ezberdinei zuzendutako formakuntza espezializatuak eskaintzen dugu. Adibidez, animaliek lagundutako esku hartzeak eta laguntza txakurren heziketa. Profesionalak gure laguntzaz, entrenamenduaren bidez, animaliarekin erlazioa hobetu eta ekintzetan murgiltzeko bere jarrera osatzen du. Gure elkartearen ardatza animaliak lagundutako terapia programak dira. Behar bereziak dituzten haur, gazte edo helduei bideratutako programa honitz ditugu. Banaka edo talde txikitan arlo fisiko, soziala, emozionala edo kognitiboa lantzen ditugu animaliak ematen diguten laguntzarekin. Beste aldetik, hezkuntza eta aisialdi programak egiten ditugu. A ver, siéntate. Primero siéntate. Sí. Arratsaldeon Zurine. Kaixo, arratsaldeon. Konta iguzu, nortzuk zarete? Gure elkartea biak bat deitzen da, Altsasun gaude, eta 2011an sortutako elkartea da. Gure helburua da, behar bereziak dituzten pertsonen bizi kalitatea hobetzea gure txakurren bidez. Orduan, esan nahi duzu, zuek lan egiten zuen pertsonak jende helduak dira edo baita ere bertze pertsona motekin lan egiten duzue? Gaur Elizondon gaude eta jende hirugarren adineko pertsonekin gaude, baina egia da beste kolektibo askorekin lan egiten dugula. Adibidez, genero indarkeria pairatu duten aurrekin eta beraien amekin, behar bereziak dituzten aurrekin ere, hirugarren adineko zentru gehiotan ere gaude lanean. Konta iguzu pixka bat, ze onura motak ekartzen dituen olako terapia batek? Gaur adibidez, hori hirugarren adineko pertsonekin egon gara, eta pertsona hauekin, adibidez, alaiago gaude, etortzen garen egunetan, bakardade sentsazio hori murrizten du, ze gehiago, beraien artean ere interakzio gehiago dago, ze normalean beste egun batean etortzen bazara ona, beraien artean ez dute hitz egiten edo askoz gutxiago, txakurreak ekartzen ditugun egunean, beraien artean hitz egiten dute, kontatzen dute ze txakurre eduki duten, eta bar, orduan sentsazio hori, postasun sentsazio hori, oso polita da gure txakurrei esker. Eta bukatzeko, ze lekutan lan egiten duzue zuen asoziazioarekin? Esan dudanez, instalazioak dauzkagu Altsasun, baina Euskal Herri osotik mugitzen gara, gaude Araban, gaude Bizkaian, Gipuzkoan, Nafarroan ere, orduan Euskal Herri osotik mugitzen gara. Bale, Zurine, eskerrik asko. Zuri.
Txakurrak